Hola, Trabilondo, bergarakoa naiz eta 20 urte euskat. Seguramente kanpinean eraitakien bizikletan, ikasten. Buru gogorra. Ez dakit, supongo profesional izatera llegatzea. Pina bat. Osea, ikuste zan, ziela hori talde, osea, oso onderu bat zielaren artean da oso ambiente ona. Oso ondo, azkenean integratzen laguntzen dabe asko, oso majak dira, azeke, oso ondo. Banek isen nivela zegoala, zuan, ez, arritxu ez. Osea, ikusi dut, kapazatiera olako mailako karrerak korritzeko, eta baina, osea, banek isen nivela zegoela horren arritxu ez. Amairu. Beti gafia hartu.